zorionak. Eskerrik. Irabaztea ondo dago, baina hola jokatuta irabaztea gauza handia da. Bai, du nik uste, holako partidutan balio une irabaztea, eta hortik parte ongi gero hauek. Denetan asmatu dut, sakearekin, baztertzen, tantoa bukatzen, danean asmatu dut. Bai, nire aldetik partidu honi izan duen nik uste. Mentalizatutan izan pilota ongi kruzatu barrandula ez bestela. Berak agirez mina hondi ditutan nik uste. Gaurten asmatu gara kruzatzen eta mina hondi. Bai, sakearekin ere. Bai, garbi da gaurko negia denak aire restatzen du eta gurutzatzen saiatu gara dugu ez dut. Nik uste zagin asmatu igual. Hauzu bat bakarra ere zatzera, dena aurrera, aire. Hemen atzen ez gero beste ibentaja maite izot eta garbi naukin gaurko une jokatzen erara beti albaldima da aurrera imar dela. Kanpotik emati bale errexo emango duen ez errexetik uste. Sotaman eta aire asko jokatu hori, nire aldetik partidu hona eta guzti. Partidaren hasieran egonda momento bat berak asko jokatu duena, hor eusteak asko balio izan du. Bai, berak bere pilotate une mina inditez nik uste. Salida handiko pilota zen, eta hor sakek gade inditez, gero nik nire pilota hartuen nik asmatu dut eta guzti. Aimar, azkeneko urte honetan, zuen etxean ume txiki asko dago, begiratuko izuei berriz ere, enbidia erreak. Bai, nik uste hori politia dela ez eta txapela berari eskenien nahi diten, ametxe eta maren ere, azte honetan jaio dira. Anaia eta goretin umek eta nik uste berantzako diola txapela hau. Eta beraien emazte ere bai jakina. Bai, gabe goretiri eta anaiari bai nik uste. Bera meritua dela, bitiki horiek ekartzea eta denantzat. Eskerrik asko Aimar eta gozatu txapela. Bale, eskerrik.